Antxon Telleria etorriko da gaur gure sukaldera. Aurreko batean hemen izan zen eta oso ondo pasa omen zuen. Iu! Bakarrizketa berri bat du eskuartean Antxonek. Nekatutak du izena. Bere esperientzia pertsonaletan oinarrituko ote zen bakarrizketa idazteko. Nekatuta egongo ote da Antxon. Berehala galdetuko diogu gaurko platera prestatzen dugun bitartean. Alberginiak Parmako erara kozinatuko ditugu. Donostiako Chamorro arategian ere alberginiak egingo dizkigute. Arategia eta urdaitegia izateaz gain, plater prestatuak ere eskaintzen dituzte. Eta horietako bat prestatuko digute, alberginiak haragiz beteta. Ondoren, Uharteko Zubiondo erretegia bisitatuko dugu. Erretegi familiarra da eta 3 berezitasun handi dauzkate. Arraina, haragia eta Nafarroako menestra. Hori izango da, hain zuzen ere, beraien gaurko eskaintza. Antxon nolakoa den jakinda, susmoa daukat oso saio barregarria izango dela. Eta ez bada horrela, badaukat konponbidea. Kaixo lagunok, eguerdion, hemen txenao laun xar batekin. Antxon, ongi etorri, zer moduz? Apa, Joseba, eskerrik asko. Oso ondo? Ondo, gustu ebilitzan, bueltatu inaiz. Bai, aurreko gainera kanpoan izan ginen. Bai, izetan. Izetan, platoko goxoa probatzeko gogoz ere, bai. Gozetuta. Eta, zemuz moldatea izugaldian. No. Haiku zinean, bai, fina izela, fina izela. Ordutik ona ere, bakizu, demoraren aurrera eginda ikasi dut bizka bat, hobetu dut, eta... Bai, bakarri bizitzen nahi aiz, o... Bai, ordurako ere bakarri bizitzen ari nintzen, baina gero... Taper asko. Bai, eta orain ari naiz nik gurasoi taperra bidaltzen. Nik bidaltzen izan beraiei. Hori kutsin berdiak. Gure bat egin duala edo baratxurizo pata, probatu, hemendik eta... Etxeako mutila. Bueno, adi lagunak, egundoko, hola, lasaña alberginiakin eta soja testurizatukin da, hola, lasaña berezi betingo deu, taldi berian ondo pasa. Adi lagunak. Bueno, Antxon, garatuko ja, hemen osagai asko dazkau, eta nondik noa ibiliko gehan, bale? Bueno, azteko eta behin hemen, albergini ingo jaunaek, hola, xerratan moztuko jau, eta jarriko deu gatzetan. Zergatikan, hola, bere urak botatzen juteko, askatzeko. Eta gero ingo du prejitu, eta prestatuta utziko ditugu, hemen txe, zorrontan, jartzeko, azteko eta behin ingo deunare bai da, tomatia sukaldatzen jarri, eta gero ingo deuna da. Alberginia kapatxo bat, bueno, tomate jarriko jo azpin, alberginia pixkat, gero jarriko jo mozzarella pixkat, albaka pixkat, eta arrautzakin ingo deuna tortilla antzeko batola arrautza, eta bote ingo jo, gero dana kuajatzeko. Baino izangoek oinarri ja, zeatikan ingo deu hori, gero soja testurizatuakin hemen ingo deu beste, hola, boloñesa bat esango bagenun bezala, ingo deuna da batzu ja, tipula eta asanaiua ondo horritu, tomate bota, gero piperrak bota, ardo txurila, hemen dakau komino pixkat eta oreganua, eta gero soja ez dia uretan hidratatuko, baizik eta ja tomatian hidratatuko jau, bale? Eta horre bai, ardo txuri pixka botako ziau, eta hola, oso bizigarri baleo pixkat asidito bali badau, botako jau azuker pixkat goxua jartzeko, hoi da. Eta ordu ningo deu, esan dakua, gero hau bota, berriro berdina, urrena, eta lasaña bat, eta lasaña bat ingo jau. Eta gero, hoi dana launtzeko, hemen, frutu eta barazkien txalada bat ingo jau, bale? Eta hau ingo jau, kapaka moztu dana fin-fina, eta dotore jarri arito baten barruan, bai, marrubi pixkat, remolatxa pixkat, mangua, tomatia, aguakatia, berriro berdina danian,
Eta gero, entxaladaia listoak gaunean, gainean kanonigo batzuk alinatuta jarriko zizio, limoia, gatza eta olioakin. Bi lasaina orduan bat pixka potenteagoa eta bestea harintxeagoa, sano ere jamar. Oite, gaudek oinarria, baina hoi lagungarri bezala jarraitzeko jaten. Bueno, jarriko jatiri. Zezan duzu, egingo dugu, nik ezagin zer egin beharra daukadan. Ingo ekena eta perra prestatu amai bialtzeko. Apuntatu, Apuntatu. Bueno, hau edan atxikitzen, lasuritzen jun, sartainan jartzeko, eta ni beste alde batetik hasiko naiz, tomatek martxan jartzen, eta barra. Zenbat baratxuri buru horrela hartuko? Buru hemen dago, aleak zenbat? Nik uste pare bat alekin nahiko, bale? Pare bat ale, tomate hemen jarriko dugu, eta zuria hemen tomatea jarriko dugu martxan, bale. Bueno, eta kontai guk, ire monologo berria. Monologua. Nola zan, bildurtutak? Ez, bildurtutak etorri naiz gaur. Monologoa da nekatutak. Ostras, bildurtutak nik hendik burua sekat. Nekatutak, bale, eta zer, nekatuta etorri ala ize bai. Ez. Nekatutak. Kontua da, berez ondo idatzita da nekatuta. Zautzan nekauta. Bai, nekauta ere, bai, hori da zautzan. Beti, egin izan dit, grazia pixkat gauza gaizki dazteak, eta grazia egiten zidan adibidez, kazetari serioak eta nire emanaldiaren berri ematerakoan behartzea, zerbait gaizki esatera. Prensa barra zabalduta, nekatutak. Bai, Eskat, bizi poxa bota, no? Kaurikeri txiki hauek egiteak, eta horretik jarri nion izan hori, eta, ja, initu 30 bat emanaldi, eta... Bai, 30. Bai. Vale, eta bertan, ze jorratzek? A ber, nekatuta, bizitzazio nekatuta, gugitxaude nekatuta, zertzio nekatuta? Uste du, jende asko dagoela nekatutak, edo nahi dena. Nik pandemiari buruzia ez dut gehiagiz egiten egia esan. Hobeto. Oso kargauta gaude horrekin. Bai, ala. Orduan, plana da, hau nola mozuko dut, Joseba? Hori, nola deken gero tomatia eta gero birrindu ingo jaun. Txiki? Txiki ez, intzakola sortzi zatitan, da hemen jarriko jau olio eta gueltaka. Ba horixe, plana da, ateratzen naizela eszenatokirani, eta orduta laurden inguruz, aritzen naizela izketan, isildu gabe. Orduta laurden inguru, bai. Eta kontu batetik bestera, horrela, ez da gai bati estu lotuta dagoen emanaldi bat, edo. Bizka bat demoran zehar bildu ditut nire burutazioak, eta okurritzen naizkidan gauza xelebroi guztiak, eta horiek antolatu ditut, orduta laurden inguruko emanaldi batean. Eta plana da, ni izketan ari naizen bitartean, jendea dagoela lasai, egin ezala barre, jodezala txalo, hori tarteka ere zen. Ez gara txalo errazekoak, Euskalduna. Ez, alako batean... Isilikan gehatu berraiz, jendia txaloka azteko. Eta zemat aldiz, igual, baten bat txaloka hasi, inguruko guztiek bera bakarrik guztia. Bakarra hasi txalokata. Ja orduan herrita egin berrizaten diot publikoari, jode, lagundu diot. Lagundu, nire gatik ez bada egin bera gatik. Nekatutak zioketa bakarrikan, ez da? Baina, ondo, arrera ona izaten ari da, eta, bueno, emanaldi batetik bestera... aukera mateizu baita ikasteko, zer dagoen ondo, eta zer aldatu, eta zer utzi, eta... Asko aldatzen dek, adibidez 30 emanaldi horietan, aurrenengo emanalditan oso fiela izan nuena, o beti bermoldatzen jute. Bueno, hor kontua, norbeak bere etxean idazte dituela eta prestatze dituela horrelako gauza, baina gero jendeak adirazte dizula zer den balekoa dena, zerrez, zer den pixkat barregarriagoa, zerrez, eta orduan horren arabera... feedback hori esateko ni jasotzen jutea ez, no? Jendean erantzuna, eta esatek, hau bai, hau ez... Zerbaitek 5 emanalditan graziarik egin ez badu, hau igual ja, kanpora, ez da? Vale. Eta horrekin, pixka bat dena ondo... Bueno, jatetxe bat izatea bezala, jendeak zer eskatzen duen gehien, horri tira eta... Askotan igneak hasiera batea, baina jendiak eramateik bakoitza bere legura. Eta mantendu barra dago norberak nahi duenetik ere, eta... Baina, bueno, pixka negoziazio puntu hori, publikoarekin, da dena, atera eta... Eta, bueno, eta hau, bakarkako lanaek edo... Bai, bueno, gehien bat, sortzekoan da idazten, hortan ibili nintzen nahiko bakarrik, egia da, gero bestela herrietan ingo dit, neskalagunak entzuten badit, neskalagunak asko lagundu zidan, dena bidaltzen niolako nik berari. Hau ze, ona da, balio du, ez, bai. Baina, ik nahi uelako, obeak esate zian bialtzeko beste... Nik behar nuelako norbait horrela, lehendabiziko feedback hori emango zidana, eta berak asko lagundu zidan, eta gero hasi nintzen, bidean produkzioakeko lagunekin, pixka ja ikuskizuna montatzerakoan, da... Hauek kontzertuak eta antolatzei dutzen normalean, duplarekin aritzen dira, duplakoak hemen izan ziren. Bai. Eta orduan lan horietan, pixka ja logistika eta fakturak eta... Bai, guri hainbeste gustatzen zen gauza horiek, ez da? Txisteak eta idatzi igual, baina fakturak antolatzerakoan ja hartu ezala ardura beste norbaitek. Ondo. Bueno, batzuiak listo, ez da? Bai. Haure, bai. Bale, guaina zana joa. Zuri gailua berdezu? Hartuko nuke. Komeni, ez da? Ongo balitz. Bai, basekat. Bale, hemen, naba zubitu, nik asala guekan dugu eskut, eta gainuntzeko asalak,
organikoa bota, bai. Telebiztan ari garen ez, igual. Txukun eta garbi. Vale, Antxon, eta izan dugu, 30 emanaldi, nundik noa ibilia ez? Nundakak urrengo emanaldia? Beira, urrengoa, gaur otxailak 15 badaitu asteartea, etzi, otxailak 17 osteguna, Hernanin. Hernanin, vale. Eta hozer, sarrera guzti salduta daude, o nun topa ditzazkegu? Horrelakoetan, jendeari izaten dut, sartu nire Instagramean da konto hietan da Twitterren da begiratu eta iragartze ditut normalen. Vale, orduan, Antxon Telleria, jarri, Antxon Telleria bakarra dago. Vale. Hortan gurasoek mesede bat egin zidaten. Home, Antxon izena jarrita, bakizu, ez daude 1000 ere. Sarrerak eta hor jartzen dut informazio guztia. Eta gero martxoan beste pare bat ere badauzkat, martxoaren 6an Ondarrun, igandea. Zuri gailua? Barkatu jak, bai, esan diat eta hemen gatu entzute. Martxoak 6, martxoko lehenengo igandea Ondarrun, eta martxoan 13an, Iruritan, Naparroan. Vale. Eta orain arte ibili gara, Gipuzkoan bai, Bizkaian, Araban gutxixiago igual, Naparroan ere bai, eta... Nundek jendia barre gehiago itekena, gehiago kostatzikena barre araztia jendia? Hasi nintzenean oso argi izan zidaten horrela pixka bat, farandulan zebiltzan lankidek eta... Zidaten, Bizkaiara joaten zarenean, kontuz. Ikusiko duzu, han badagoela beste berotasun bata. Gero topikoak ere badira, eta legu guztietan ez da dena errepikatzen, baina Bizkaitarrek beste... Bai, nervio bat edo... Bai, beste leku batzutan izaten delako, estenatuak iratera eta... Zai izaten, hemen ia dana Bizkaitarra itukelako? Seguro, oso publiko ona, bereziki lekitxarrak eta... Vale. Jatorra eta guapoa, oso. Hemen esate talde guztia hemen Bizkaitarrak hau, eta zea hemen txepetu Orozkokua, leketxiarrak, plentzikuak, betu eta naztu iten ez, hemen Durango aldekuak. Jakin behar dago, Joseba publiko nongo den, horren arabera... Onaiz, jendia goxarazten. Vale, bueno, eta hi, jendia leheno esan dekena, ez dikela parreiten, 5. aldila eta ez dikela parreiten, zeite kasu horietan? Hor, azteko egiten dut, izerdia bota. Izerdia bota. Venga, hasi eta segi eta saiatu. Eta, hombre, laguntzen duen estrategia bat izan daitekeia zure buruaz parre egiten aztea. Nera aitak egiten bezala, no? Horta maixo handia. Maixo handia. Hombre, ari zara zueten gabe, saiak eran da, jendeak ez zuela parrerik egiten, baina zure buruaz parre egiten hasi da. Igual honek grazia handirik ez dauka, eta igual alde imarko du gaur pixka dolentxiago, eta jendeak ja, zure burari parre egite duzuenean, orduan ja... Ba, ez da? Denok ere aluxa marra gara hortan. Eta gustatzen zaigu, jendea ez du ikustea. Eta adibidez, hor parreara azteko garaian batzutan norbait egin sartu inbiarraiz beti. Horre, eske tema hori pixka delikatuak izateituk, ez da? Hori da bestea. Eta hortan, saiatzen naiz beti ikusten jendea lasai eta gustora eta parte hartzeko preso balima dago, orduan bai. Baina ikusten baduzu giroa ez dagoela hain, suelto ere, zutiko ditut pake-pakean, orain, batemat lehenabiziko hilaran horrela erdi arrotuta balima dago, horri egurra. Baixo, zure izena, zertan egiten duzu lan, eta hortik aurrera aprobetxatu. Normalian hemen jendea gehiago, etorri nahi zantzokira, egon naiz nire eserlekuan txintxo, gozo, eta listo. Zaukate horrela. Bantxon, ni basika konponbidea, barre inorrek ez diken nian iten. Bai? Holako histori bat atea berdek. Aiba. Hau zertarako da? Zubaderako ez dago? Hautek, atxetikan barriak ateatzeko. Latako! Oide, latako historia. Eta orduan, sakatuta egiten du ya? Sakatzek? Eta ea parrek egiten. Ea mani, merke utziko jaz. Bai? Debaldere bai igual, Debaldere bai. Koizua, txistea botako janik, adibidez. Eta jendeak inoiz estik parreiten, baina, adibidez, lehen eskalaunak 10 urte ibilita geho behakin elkarrekin, eta egun baten izan zitxan, Joseba, inoiz ez diazu ezer erosi. Eta ari zen txon, baina gauza saltzituzu. Eban. Eraman dut, igual, zaila pixka disimulatzeko, non jarri, eta igual bilatu behar genuke bersio bat txikixiagoa edo. Gai, ez da hemen botoi txiki bat edo, ez da? Horrela... Baina ondo dago, Ondo ziok, ez da? Ondo dago. Bueno, uste ja lagundu jatela pixkat, Zaioan zer horrela txiste txarrema botako da genu. Emango zio. Funtzionatzen du. Fenomeno. Bueno, eta txokeia galde bat eutzita, guazen hemen hauek barazkila lanen daudela, egosten, jungo gea Donostiko arategi batea, Txamorro arategia, eta ikusiko zuen, aragiz aparte, beste ema gauza ditu, guazen bertara. Aupa, Joseba, egunon, Javi naiz. Karkizano kalean gaude, Gros auzoan Donostin, Txamorro arategian,
eta gonbidatzen zaitut gure produktoak eta denda ezagutzera. Ongi etorri eta guazen barrura. Txamorrarategia orain dela 55 urte, Leonen gurasoek ireki zuten, Groseko azoka zaharrean. Eta han saltzen zuten, Oilaskoa eta Salamankatik ekarritako produktu iberikoak, ez? Eta orain dela ja 27 urte, lokal hau hartu zuten. Zein diren gure baloreak? Haragien kalitatea eta nola ez jendearekin tratu ona izatea. Eskaintzen ditugun produktuak haragiz gain, dira produktu iberikoak eta etxera eramateko produktuak ere prestatzen ditugu. Gure historia jakinta gero, jungo gea orain sukaldera eta plater bat goxua eta erraza prestatuko dugu. Gaur egingo dugun platerra izango da haragiz betetako alberginak eta osagaiak hauek izango dira. Azteko importantena da etxean zehetutako txahalkia. Gero daukagu tipulak, baratxuriak, ardo txuria, olioa, gatza, alberginak, nola ez, eta gero besamela egiteko, irina, gurina, esnea, eta gero gainetik jartzeko daukagu gazta birrindua. Lehen gauza egingo duguna izango da alberginak erdibitu eta barruko haragia kenduko dugu. Errezeta hau Leok asmatutako rezeta da, zegoen Salamanka afaltzen lagunekin, eta afaltzeko hartu zuten lasaina alberginana. Eta sekulako zegoen, eta orduan berak esan zuen, nik egin behar dut antxeko parezido zerbait, ez? Leo eta ni aspalditik ezagutzen gea, Arguiñanoren eskolan, lehenengo promozioa egin genuen. 1988an, orain dela 23 urtez. Urrengoan egingo duguna izango da, moztuko ditugu tipulak, baratxuriak, alberginaren haragila, zehetutako haragila, eta dena nahaztuko dugu oliarekin zartaginan. Gehien saltzen dugun da arkumerreta. Alberginak oso gozoak ateatzen dira ere bai, baina normalean alberginak posible dezu etxean egitean momentu baten, ez? Baina adibidez arkumea prestatzeko denbora pixkat gehiago behar da, ez? Prestatu dugu txahalkia eta nahaztu dugu besamelakin. Eta horrein hasiko gea alberginak betetzen. Gazta ementala, posible da ere bai gazta urdina edo, baina zapore gehiegi ematen du. Venga, daukagu labean, 180 gradutan, 25 minutu. 25 minutu pasadia. Orain prestatuko dugu. Bueno, hemen daukagu gaur prestatutako platerra, eta Joseba badakizu non gauden. Txamorro Arategian, Gros auzoan, eta urrengoan ekartzen dezun aitaren txakolina. Venga, gero arte! Aupa, Javi, artista arrasko indik, Onan urrengua, jope. Pasatuko gea, horietako batzun bila, eta gero hainbat gauza dazkazu hor, zehose gehiago harrapatuko deula. Bueno, bere ainako ingo jaguk, ez da? Edo gehiago. Edo gehiago? Zaiatu gai bentzat, ez da? Bueno, Javi, horrela jarraitu eta bezero jolako txugun jarraitu zaitzen. Bueno, gurian jarraituko dugu. Betu, hemen, barazkik, ja, haidia, egosten. Hemen dakauna da, tomate, betu. Ura juten nahi zailo, botako dugu albaka ostuak, eta ingo dugu pasadoretik pasa. Hoi prest, gero hauek moztuko ditugu, eta jungo nahi zen baide bain, boloñesa soja testurizatuakin bukatzen. Eta zuk lagunduko jazu, Antxon, barazki hau edanak ingo ditugu xerratan moztu, fin-finak, jarriko dituzu hemen platertxo batian, bueno, bi emango dituzu bada espada. Eta dena, txukuntzen jun, geho ja montaia egiteko mise en place, esateana. Mise en place. Mise en place de sukalda beriatek prestatzikena, ordenak servizioa hasi aurretikan. Mise en place entxaladana txukuntxun jarri berdeko. Eroriko zait plater bat, orduan egingo dugu mise en place. Erabiltzeko dago. Ondo aiz. Baina hori hona guan, horre zuen erabili berri. Bueno, espada, Joseba, galdetu gabe erabilita, listo. Bueno,
Eta zertan goxatzen dege jo? Beti ere, bueno, telebistan egon naiz, irratian, monologo egiten, zende gehiena goxatzeken historia? Hombre, bakoitza dauga bere misterioa. Jendeak askotan errepikatzen didana da, hor, estenatokira bakarrik aterata. Bakarrik egotearen bertigori. Ari naiz deskurritzen, bakarrik ere ondo sentitzen naizela, Joseba. Bai, Ze lankidekin ondo, baina tarteka... Irea, eta hola inorrei estek inorrei beira egon behar, ez da? Ireera egiten egana. Hori da, eta gero pentsatu gara dago, hombre, dena hori ere ez da, baina bakarrik joan da, Joseba, hor, Hernaniko udalak, imaginatu, ordaintzen duela diru kopuru bat. Bakarri balimak asko sobeto. Lankidekin beti ere. Ez, baina bakoitza dauka bere goizetan didan, irratian, hor eskertzen da, talde batean aritu beharra, bereziki goizeko ordu horietan, eguna martxan jartzeko lan hortan, hombre, lankideek bultza egite dizute baita, eta laguntzen dizute, eta babesa mate dizute, orduan, bueno, dena du bere alde hona eta txarra. Zein falta dida saiotik anunea etortzeko? Eia dana pasazia Andrea faltaek, Andrea Aramburu. Eta egiten omen ditu, egiten omen ditu... Omen ditu, bale. Oso karrilera honak. Bai, Berak esana, irratian. Hemen... Probatu ez du Jongo Toneon zuan, iraneiare bai, ire bai. Ia da. Andrea. Datorrela, Andrea. Naek enian honea torri. Hori da. Betu, hau nahi nun pasa horretik pasa, baina hain xamurra geldiu da, betu, Bai. Betu, hola zanpatu eta pustan. Ez, hola xingo ziot ondo, eta horrela xerabiliko jau. Fenomeno. Bai. Eta hemen bai, a ber, hau bai, dekitxura hartzen, zukaldatu dira, eta hemen esan deun bezala, guain, ja, tomatekin. Tomatea botako jau, eta betu, hemengo aprobetxatzeko, gero ingo deuna da, ardua berta bota. Epa. Eta, gero hola, dana ondo aprobetxatuko dugu. Vale, hau nahiko. Nire guariago batek egiten du hori, Coca-Colak aprobetxatzeko. Botatzei ardoa. Bai. Hori osona, guai. Hori, Coca-Cola aprobetxatzeko ardoa botatzen zuen. Holako pixkat aprobetxatzeko. Bete, ero. Bete goraino. Ez dakit ni tomatea eta nola motzu gara daukadan. Vale, hori bihurtzak edo jok, eta xerratanin. Xerratan, vale? Vale, hor botazio hori. Vale, hola, irekin bat eman du, eta bani joa, ardo txurila, eta guain botako dio, baitare. Oreganua, pixkat, eta kominua beti kontuz, Komino asko botatzen bazu, ez da beste danan zapore galdingo da. Vale. Eta leheno, taldekideak didakoak aipatu izkio, baina hor beste bat astu zaigu usteiat. Ja, egia jende asko pasatzen dela guretik. Hor badago azken aldian esaterako, urduri dagoen jendeari eta laguntza ematen ari dena, Ene Coach izena du. Ene Coach, hori zedek. Egite ditu horrela meditazioak eta ekarri honen batean. Berarekin, behira, soja pasteurizatua eta horrelako gauzak, eta intxentxua eta espeziak eta horrelako gauzaren edizio. Horrelako historiak, bai, Hori bai, hartu denbora, Hartu denbora. Egin behar da, naza hartu, bota, dena egiten du beste temple batekin. Bai, Bai. Bueno, moldatuko gea, hemen. Berare, ez dakit zen muko zukaldaria. Danetik pasaz eguta moldatzen nahi gea, osea, horrekin moldatuko gea, seguru. Hau xerratan ondo horrela? Bai, hori ideak, eta guain bai, hemen dana gainean utzi berren. Misen plaz? Bai, misen plaz utzizak hemen bestela, dana naztu ingo zeiketa. Vale. Oso ondo gaituk, Oso ondo. Bueno, eta Euskaldunak, zerrekin ite jau parre gehiena? Gehiena. A ber, nik esango nuke. Testua ondo landutako harima da. Eta gauzak esaten dira tokatzen den moduan. Jendeak barre egiten duela, ze badago, kontu hori bakizu, Euskaldunok barre egiteko, eta pixka bat zailagoa gara, eta euskeraz gauzak erraziarik ez dutela egiten. Hori, esan izan dira, Joseba, baino gehiagotan. Emanaldi bat bukatuta, jo, oso ondo, Eta etorri nahiz pereza uniarekin, ze gauza hauek euskeraz niri, eta izkit... Bauzka hu igual aurre iritzi horiek bezala, eta ezakit, jode, nik esaterako egite ditu txisteak, bueno, psikologiari buruz, deixente, eta badiru di horrela gai bat, nahiko serioa, eta pixka bat arantzatxua, baina txisteak behar bezala eginez gero, eta ondo prestatuz gero, jendeak horri buruz ere parre egiten du. Ia txiste baten garrantzitsuna izatek zene kontatzik, Baita, eta kontatzeko modua, eta... Baina gila esan euskeraz adibidez, a ber, batzutan euskaratzeituk txiste batzu eta ez dituko oso ondo gelditzen. Baina egin dituk bertakoak bota, Hori da. Errezetekin bezala dena kanpotik ekarri barrean, bertakoare egin da. Hori dek, dudiga. Nik ez dakizen bat tomate moztu, Ez dakizen bat tomate moztu, bat nahiko. Nahikoa? Bai. Guain hartu zak hau, nahiko zikinduko, orduna aurrena hau. Bai. Hau, pixka garbituko honekin baditakin, eta txukun ibiliko batu, bale? Eta bueno, eta hor jendiai, desoroso jartze jo jendiai, eta horrek
albokuai parreara zitizio, behai, ez igual, baina gainuntzekuai bai, ez da? Puntu bat... Piskat biurri, humore beltza esateke noi, ez da? Hori. Zelen aipatu dugu, norbere buruaz barre egitea, eta ondo dagoela, eta... Niri guztaren zait, aldi berean... Bestia, ez da? Izte ilutxeago batzuk bota, eta ikusi horrela jendea geratzen dela isili, baina... Parre egin eta aldi berean pixka bat errudun bezala sentitzen dira. Egin barrago denetik, baina tensioaren kontuarekin ere ibili barrago kominoarekin bezala. Tamainan, ze... Gehiegi botaz gero, tensioa hundiegia sortze bali da, hori ja... Gio, nola vuelta eman, ez da? Zuke eman behar diozu vuelta horri. Claro. Hortan, lehen esan dagoa, jendea laguntzen ditu pixka puntua aurkitzen, da... Eta gero gitxaudek igual, garai batian ebai pixka delikatuo. Jende ia danak mina mateziokela. Baita ere, osea, segun ze historita zitzeiteken, esate, jope, guain, honekin ezin dia, honekin ere, zen... Eta esate, eskenean txiste bat, ez da? Bai, arriskua da. Beti norbaitea izmin pixkat ematen nahi gabe. Bai, sare sozialak eta hor pixkat komplikatzen da, baina egia da baita ere, bateko konfinamentua eta besteko neurria eta besteko araua, nabaritzen dela jendea daugala gozea baita, Antzokira joan da, venga, ba. Eo zerrezan da, txori ordu betez ba ere, egin dezagun parre pixka bat, eta... Bai, jendea jatorrari gain topatzen, antzokietan. Ondo. Bueno, eta ze, guain bibasuekin kolaboratze, faltan botatzen degan pixkat neotiai danan aurrian? Jo, ba, egia, hor pasean dituen gure kaxan 3 urte, Oida, leheno gure kaxa guan. Bai, eta bukatu zenean, ba, egin ditut horrela... Barre librean aritu nintzen, eta orain joan den udan deitu zidaten bibazueketik, eta oso gustora ari nahi, eta egia zan, bueno, saioaren gidari bezala anaiarekin oso gustora ari nintzen, baina kolaboratzaile bezala astean behin joateak ere badauka bere puntua. Han ikusten dut dagoen salsa guztia eguneroko saio bat aurrera eta garrata. Bai, estres puntu hori, ez da? Ordu erdiko zure saioa egin, martxa. Piskat adibidez, hori irratian estres puntu hori jetxiten dek, arpegila estekenian ematen, baina gotzare ondo euki berdek, ez da? Eta gero oso hortan importantea, guk irratian pasatzen ditugu, 4 ordu. 4 ordu urduri egoterik ez dago. Ja. Ez dela seinale txarra. Bai, beste aldatu zak. Bai, ofizio aldatu edo. Hoize musabil, ezurra rapatu deko ze? Ari nahiz. Minik etzakatu, Ari nahiz disimulatu nahian. Kriston harritxa bezala zion, no? Odios, barratu. A ber, hau pusketa bat ateako zigo mendik, a ber. Zuritu izan dituala mango biguña bat. Bai, betuza, mangua. Bai. Kustek? Ahí va, mango. Hemen, hau olaziok. Orduan, ezurra olakuek, lauadek eta olaziok. Orduan, nik hemen digan moztu nebek, sekula ez den moztuko. Ezurra rapatzen. Beste aldera. Beti, hau ola bali baek, hola jarri biardek, eta erditikan, hola eman berdio, bale? Zeratikan ezurra, hemen zio, bale? Hori zuritu, eta xerrakin. Ez dakit apreziatzen den, kamedan. Trezen liada iten. Bizen plaz, telleria estilora. Vale, venga, hori zuritu, eta hau geho, hola, hortzakin jango ju. Vale, hau da ona. Hau dekona, zuritu jo gazala, eta geho xerretanin, bale? Bueno, hemen, ikusi ezue, tomate birrindu jatela, eta ingotena soja berta sartu, ja, gorputza hartzen juteko, bale? Gusten bade oso lehorra oso masa gelitzeala, aldeu ardo pixka gota, ur pixka gota, salda pixka gota, zehose bota, bale? Hau, danatxe gotako, lan nahiko. Bueno, hemen txe, esan bezala behitu, ja, dakau hemen boloñesa, prest. Soja testurizatuakin, hidratatuek bere tomatekin, eta niguan ikun berden hauek, gatzetatik atea ditugu, txukun jarri, lehortu, eta inbiar deuna bain prejitu, gero, miliorri antzeko hau lasain hau prestatzeko. Eta hirik gelditzen zaikenaek, erremolatxa, ebaki, eta gero kanoniguak alinatu, bale? Bale. Bueno, honekin hasiko nauni, eta aldi berian kontatu dugu, txaranga, bueno, aurten txarangik ez, ez da? Triste hongo aiz, inauteri gabe tolosan, txarangi gabe eta histori gabe, ez da? Bueno, zentzortan izan ditugu bi kolpea handi, lehena bizikoa Donostiko tamborra da bertan bera geratu zela. Bai. Ez hori tolosarroit. Igual zaik. Ez, senditzen du. Tamborra da zale guztiengatik. Baina gero dago inauteriena, bigarren urtez. Joseba, ez dagoela... Zingo, mozorroak eta usteldu, ingo zaizkizu, Bueno, aurretik ere... Garbitu ezue bentsat ez idoteko 3 urte zorruan barruan sartuta. Normalean,
Tolosarren ganbaraketa egoten diraia aspalditik mozorrotzen eta ez da horrela lekuri garbiena ez da izaten. Horrengo, gordeta utziko ditugu eta alako batean... Atako dituzu ez, izango da. Hartuko dugu rebancha alako batean da. Noski baiet. Bueno, eta ire musika talde baten jotze, guan, bateria eta kantatzen da. Bai, gero egia, burasok ere erakutsi zidatela. Denetik egitea ondo dago, baina aukeran pare bat gauzei heldu eta igual hori ondo egiten saiatu. Bai, no? Orduan musikaren arekin, bateria ari zaita hutsa hartzen, Hortxe haugat lokalean da, horrek ematei pena pixkat. Laizter izango da... Laga indegalde batea eta pena mateiko. Bueno, dena azkenean monologoa eta irratia eta aztea main telebiztara eta... Jo, zukaldea. Bai, gero zukaldea. Nik etxean, hombre. Eta perrakin bergura zuetako. Lan asko. Baina bateria hortxe dago, eta helduko jo berriz ere. Alakore batean. Bueno, hori montaia hori iteko beitu, Hau ire kontu. Zondo? Bueno, lehen da bizi, ez hori azkenengo ikutua, beti alinuak azkenengo momentuan inbiarria, bestela bera atortzeituk. Ordu, nago hemen txegarrikoek. Historiak, haber nundagaten hemen, arito bat euki berdet, bidazkat, haundila jarriko zeu, no? Eta hemen inberdekenak... Mozituan tropiezo egizartzeko berdo... Marru gila bukaerako txiko jau, laukitan utzi. Orduan hemen inberdek, geho, kentzekun koloriek nahi dizkia ikusi. Orduan junai jartzen, pixka mostu berbaitu. Gorputzak eskatzen didana. Ik artistai eta moldatuko aiz. Vale. Bueno, eta orduan, musika taldean, baina kontzertuen bat edo jotzek noiz benka edo ze? Ba, egia esan ez. Orain maiatzerako zerbait izango tede, baina orain behar dut Joseba aitzakiren bat. Lagunekin elkartu eta benga, kontzerturen bat taberna batean edo. Ja. Horrelako zerbait. Iesteko. Bai, erdi improvisatu den zerbait, ez dela ez duten morarik hartzen bateria jotzera joateko, orduan. Baina aterako dira. Eta txarangarekin ere bai, baina txaranga, festa guztiak eta bertamera geratu diren momentutik, txaranga ja... Zer izango bain, festa txaranga gabe. Hori da, Jainekin txaranga, hemen kuña sartuko dugu berriz ere. Nekatutak, Jainekin txaranga. Dida irratsaioa. Duzka usaltzeko gauza asko, Eman eurra. Guz bai usaltzen guria, zen esalduko. Hori egia. Hala izatek. Joseba Arginan honen palmerak, oiek ere oso onak, Epa, jatako haizi, Duela gutxi, ekarri zuen, ez dakin nortzen, Zarauz inguruko lankideren batek, ekarri zuen lanera, bere urte betetzea zela eta... Ona, Zeba? Eskarrik asko. Hori dekideia, goxatzi araztia, eta... Nik esate, gozo gintza ez da egunero jateko, noiz behinka jatean ian, bintzat, txokolate honak inda, sose honak handa. Pekatu egiten azita... Oida, pekatu honain. Gauza bera gertatzen da monologoekin. Behin ikustera joan da... Bai? Nekatutak. Onaiz. Hori guan. Egingo ditugu latakoak nekatu, ja. Beste parre jartzen. Naikua. Bueno, ze musabil horrekin? Txukun, dotore eta garbi. Eza? Dotore eta garbi. Kanoniko kalinatzeko, bertan igual, no? Bale. Hau ez da hemen barroan joan. Jartzen dek hemen, olio txorrota txiki bagotatzen jok, gatza tanto bat, olio tanto bat, eta behin naztuta gero gainen jarriko zio. Bale? Fenomeno. Hau, ire kontu, behitu zakortxea linatuko ez azkenengo bolaek eta nik erabiliko jat. Bale? Hemen ari nahi zulertzen, Joseba, zuze burua uste daukazun, ni irratian da telebizan aritzen naiz etengabe izketan. Baina eskalagunak askotan esaten dit, etxera etorri eta sukaldean ni aritzen naiz. Zu, monologizata bai, baina sukaldean aritzerakoan ze serio jartzen zaren. Egia da, zu dauzkazu bi lan. Aritu gara gazu sukaldean. Eta elkarrizketan. Kontatu, eta hango arategia, eta besteko menestra. Eta bazu meritu makala, Aurrea, hemen lagun asko daude, laguntzaile, eta danon artian moldatzea dituk, Bakarrikan, nik ustea sukaldean, da egon nituen azarra azpegiakin esan deken bezala, Serio jartzen naiz, Bai, Sukaldean, kontzentratu ditu serio. Gauza serioek, nik beti indetena da sukaldean irratiakin. Bai, ez da, kompainian. Hori bai, Misan Plaza prepatzeko garaian. Zerbitzu aztekenian, irrati itxaldo, eta atento a la jugada. Hombre, este gongo ahí de repente, marchan dos, una de eta ahí danzan. Ahí eneko utxekin meditatzen. Gaizki. Ez da hori plana. Bueno, hemen, guain iberetena da, arraut pixka bota, pixka ez diok gehiagi botako, Kusiko ekola pixka danean, geho kojatzeko. Eta, behin arrautza botata, beste kapa bat, guain, goaz, sojan kapan bila, gero botako zio tomate pixka berriro, egarra itxura, Haure, gaina hau nahi izatetuk ikesatekena, behin prestatzekela,
amantzakotana prestatu, eta bizilaunantzako, zeatikan. Ia, berdinak ostatzea hau, bientzako prestatu, edo seientzako prestatzea. Beinazita, eurra. Eta norbera jatea baino beto, bai. Ze jango genuke, Bestiak esate jenien ze hona da onda, ze guztua geldituen da horrek, bizipo xamateik, Horze, vale. Ni nago urduri. Bota, zerrekin. Dena jarri dut hemen, baina orain dator moldea kentzeko momentua. Ez ailarritu. Gaizkiatatzen bai gortzeko motolia emango ziota, jaizto. Kenduko dut? Kendu jo glasai. Suabe. Beti inberdekenaek, bibrau txiki bat eman, pixka doi, nervio zongo gaitzan bezea, zurrela, konfiantza hundirik trasuni ditzen, takora. Bai. Beizaz etxukuna. Ikin den milorri harra. Jode! Enuen hainbeste espero nik, Ez? Ondo. Moldeak ere lan deixente egin. Enian gutxio espero, Vale, mere, azkenengo alberniak kapa botako zio, venga. Eta gero hau, ikasi nion zure aitari, Joseba. Epa. Sekulako. Baina gauza bat esango jat. Zer? Papelakin inbiardek hori. Ez eskua garbitzituken trapuakin. Egunero zoz ikasteki. Lasai. Enaiz arginano bat oraindik. Faltazai bizka. Baina hori detailetxo baitu. Zatikan, platerian, eskuakin garbitzen da ibilia izena. Baina, bueno, ez da itxura hori. Eta hau da tomatea bestea. Haudek bestia. Hau da, albaka horriak eta tomate utza, bale? Tomate utza, eta bestia da goxatutakoa ja, sojakin, dadanakin. Eta hor duen ja hemen da gau, bigarren kapa. Nina behar bitartean, horri ikusten dute parmesano zati hori, ez dakit zerbait egin hartzaion. Zenai, probatu. Asmatuko nuke nik zerbait egiten horrekin. A ber, hau inbiar dia unadek. Egin biardek hau alinatu ja. Vale. Hau alinatu. Limoiarekin. Hoi bukatzeko. Limoi pixkat, gatza pixkat. Hoide, danetik pixkat. Nik hau hemen jarriko jat. Azkenengo kapa botatzeko. Vale. Tanto bat. Rioa. Hoide, pixka, danetik pixka pasatu gabe. Vale. Eta, ze itxura zekakunek. Erra indigo gaurko ne bai. Hau inguruan jarriko jo horrela, honi, hemen, edo gainetik. Gainean txontxorra bat, pixkat, esatziuna gubiltzat volumena. Volumena. Guk ere irratian esaten dugu. Altza volumena. Ema volumena. Oide. Dida zaioa, ze atseginaek zuei entzutia, nik esatean misa. Goiza, leno, eskerrik asko. Zukaldeari janituan, larginan online tenean ez nizuen entzuten, baina obradoren bai. Obradoren goizean goiz. Okin asko ditugu, Hombre. Irratiaren bezaldean. Esan, jaokindegikoai, bota, saludo txiki bat. Anere, salmenta, ondo. Aneote gaitutanak entzuten da. Salmenta, ondo saltze gaitu ez da? Egin berra, Irratia gehienan un entzutek. Kotxean. Bota, etxean ere asko, sukaldean aritzekota, baukat horrela anaiago barizu dian altagoz txiki bat, hortxe jarri, zuzenean baino igual podcastak eta... Bai, denetik. Podcast horiek irratia nahi dekenian entzutia bezala izango genean, ez da? Hor ja jarrita dago, eta zer horrek aukeratu entzuna nahi duzuna, eta listo. Badakazu ezuek nola esatek, a ber. Bai, ikasiko dugu behin azita. Podcast, horietakoen bat baldakak. Gure goizeroko saioa dik da. Bai. Egunero igotze dute Spotifyra. Bai, Vale. Momentuan zuzenean entzuteko aukerarik izan ez baduzu, gero etxera joan. Vale, aiaiz berri osaltzen. Adi naiz. Eta esan du lehen, badagoela hemen... Zati bat hemen, zakit honi zein hartzaio. Eman, hori guain ingo diuna ikusiko zu, hemen gainetik botako jau, ja, historia bukatzeko. Hemen albernia ikustezu vuelta eta vuelta nahi zela egiten. Gatzetan pixka zukaldatu da. Guain hemen azkenengo ikutua eta gero labian ja bukatu ingo egiten, Eta gustatzen oso inda guztia, bestela, biguñegila garatzen, Pixka, textura pixkatekin, hobeto. Parmesanoa raiatu egin barragoa zuero? Parmesanua, bai, hemen gainean raiatuko dugu. Zate dute raiatzeko, bai? Kendu behar izan zaiola punta bat. Hobeto ibiltzeko, ez da? Hobeto heltzeko eta... Ondo aiaiz. Arrauta pixka gotako zio hemen, bai? Joze ona, hau, Onaek, Horrek gatza puntua. Gaina batu barruan gatza pusketa bezala eskala. Kris. Erraek. Igual ez da motorea hemen jaten aritzea ere, Joseba. Barkatuko ez da txukunena baina ba. Nire hola ibiltzen hau, Bestela esan, ni historias abogados en inoiz ez te jaten ez errez. Ez. Eta hor sartu du, zuzendaria izateit, Joseba, hemos venido a grabar un programa. Ez jatera. Ez jatera, tani. Itxuna, errazioak eta itxuna. Tani, barroa. Bueno, ikusi ezue, eharra indiu hor. Eta guain hemen, tak. Hemen, nahiko potolo jarriko jo. Vale. Horrela.
Martxan dakau grilla, eta hain behar deuna da, labea sartu ikusi. 275 tope, labiak emateuna. Vale. Gaina ingo deuna da. Goiko pisuan. Pixka gora goigo, oso ondo. Goiko pisura igo, goiko goraino ez, erdibidetik gora. Eta, guain, barroa sartu, itxoingo dugu momentu batian, oidana, kurruskari bezala gelditzia, eta segitu ongatatu. Bueno, lagunak, hemen dagoen usan jakin, nik uste eta oinda daula, Ai, ama, pixka falta basa jore, hola sejango deu, gaur egun bazetorraketa. Bueno, nekatutak algitxaudek. Gozetutak ere bai, Gozetutak ebai, ez da? Askotan ikusten dut etxetik horrelako programak eta beti inbidia horregin geratzen. Bai, Orain itzaliko dituzte kamarak eta... Tra. Bueno, lagunak, arratzalde hona pasa, eta gu biharre hemen izango gea. Ondo izan, ondo pasa, eta ez pasa. Antxon, eskerrik asko. Zuei, komita batik. Aio.